Nu hizkuntza, hizkuntza klikdun bat da. Hauka ukukun okaiten goko, mak kukuzukun punka, uzun puruzkun. Zaitan. Ikerketek ere erakusten dute hizkuntza klikdun horiek, ba jatorrizko ama hizkuntzatik biziki hurbil diren hizkuntzak direla nahi gozu. Beraz horrek erakusten digu, ba Katrina ezaukekin desagertzeko tandem hizkuntza hori beste hizkuntzen gizara penalitzaikela, ba desagertzen malik.